Ongi etorri gamer ontzira. Gamerauntziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongi etorri Gamerauntziaren laugarren denboraldiko 29. atalera. Danera, 88. atala, eta astero Gamerauntziaren Twitch kanalean, bosterdietan, astelenetan batzen ga hau grabatzeko. Horren ostean, naiz irratian FM-ean, botatzen dugu igandero, 8:00 aurrera, eta bueno, gero nola ez, hau ikusi eta entzuteko aukera izango duzue, ebooks, Peertube, YouTube, Spotify eta besterako kanaletan. Gamerontzia komunitatean berri izatea nahi baldin baduzue, gamerontzia.eus webgunean dago gure informazio guztia, albisteak eta danetarik, parte hartzeko aukera baita, eta baita Telegrameko Gamerontzia kanalean. Eta, bueno, neu Damian Madena baitia naiz, eta nerekin dare Aritzo Diriosola eta Landerun zueta, haupa, atzaldeon. Haupa, atzaldeon, bai. Ia oin Telegrametik jente gehiago bastiakun sartzen, zer uste dute katiek edo kanalak bilatzeko sistema hori aldatu indabela, eta roi esur ingurukoak edo lako esagunenak errezau bilatzen dizela, eta bar, osak, ia bentsetu. Jente gehiago sartzen den. Bai, hilintzen probetan da bai hartzen deuz, suposatzeot urbiltasune gaitzi dela edo, jartzaile gehitzen dekizenak eta bar, baina bai balizu izen dozte topetako kanalen bat edo beste bai. Baina komentatu egiten dizu berak. Bai, emoten batzezun bilatzeko Telegramen aplikazioan bertan, hori ustote hor katien estekatxu hori dagoela, eta hortik topetako aukeri dagoela. Bueno, ongi etorriak izango die, eta, bueno, 100 pertsona gare, eta lekua danantza dago, así que ongi etorriak. Ondo pentsatzen baldin bajatzue, hasiko ze aurreko astean be, geratu ginen albistekin, justo, eta incluso bat edo beste, etzan sartu programan, así que nere gaitxik, eta ez badukezu eragozpenik, kareta eta aurrera. Hori, aurrera. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpas. Bueno, Lander, usteet jolasau lehenagotik itzein da gaudela, ez? Bai. Egize da, hori tamene komente da bena, ez? Pasadan hastietan aurkezpenak eta bar bai ukidugu solako zerrenda luziek eta barreitzeko. Baina hastien ez teko guz horren albiste handizek, zentsu baten, baina bueno, bai badauz joku eta kontu interesgarri batzuen albiztiek, ez? Lehenengoa, aritzik esan dauen moduen, jai patu dugu hain bat biderrez, gure saioan, eta egiz izan, aurten geizen espero duanetako jokue da. Segak eta Atlusek, bi estudizio japoniarrak, metafor refantatio, desiraturi buruzko zetasun gehiz hau eskaintzeko aurkezpena egin dabe, jaira garritze gontzan aurkezpen txikitsu bet, eta bertan, Katsura Hasino jokuen zuzendari zegoen zan, joku hori buruzko, detailetxuek, mekanikak asaltzen, apurret historiziri buruz, zertxala da batzuk emoten ez. Baina mondako informazioen artien, garrantzitsunak kaleratxeetati izen da, ze urriak 11 estreneko dala baiztatu dabe, baiztatu egon zan aurtengo, baina egune barik. Eta PlayStation, Xbox eta PC-erako ikusko dugu, orduen gaur egungo plataforma nagusitan, ezta. Berak Hasino zuzendarizek gidatu eban erakustaldi zen, fantasisen generari erronka botatzeko prest dauzela aipatuan, eta holantxe, gure RPG jokuen gaiurre sortzeko bidien da bizela. Ez zuen Hasino bera ezagutzen, Shin Megami Tensei edo Persona sagatako zuzendari nagusi zen da, azken ataletako abentxet. Eta beragaz batera arpekituko dabe metafor refantatxionetan Soji Meguro musikagileek eta Shigenori Ejima diseinatzaileek, orduen esan lehike gehizen bat arduradun nagusizek errepikatzen ibilko dizela. Eta nabari da, ikusitxe joku eselakoa dan, premisie bera, borrokak, atal grafikoa, ikusten da personan antzeko zozer izango dela, baina, mundu errealetik urrun dute fantasiasko generoan borroilduko dela, ezta? Orduen, erakutsi dabez borrokak zelako izango dizen, txandakako borrokak izen bat, JRPG generoagaz, baina gero, denbora errealeko dueluk egongo dire bai, hori izan dela gehizen bat olako susteko nagusize, metafor honegaz,
Eta apurro zelan funtzioneko daben, zehaztu dabe, ez guzti zehaztu barik egiz izan, baina, bueno, alako ziegatan ebilko gara gehizen bat, eta gure taldiegaz, gure pertsonaizekaz, balako borroka simplitan ebilko gara, gehizen bat eraso normalakaz, saiesteko aukeriegaz eta bar. Emoten da gaitzik, borroka honek gehizen bat etxairik aulenen kontra izango dira, eta indartxu batzun kontra bai, emoten da gaitzik, hori ez da oso ondo zehaztu ulertzen da gaitzik, baina alako borroka simplietan, eukiko duguz bi aukera, edo berez etxaizek hiltzekoa, eta listo, ez da gongo bestelako borrokarik, edo etxai indartsunak ahultzekoa, eta gero hortik sartunde, txandakako borrokan mekanikatara sartuko ginen, eta balako bentaja edo aurrera pentsu etekiko gendun alako borrokatan, ez? Orduen, badauz desberdintasunek, persona da Shin Megami Tenseitik, baina betiko lez, esplorazioa eta esketalditzek izango dire nagusi, gure helburu izango da, olako fantasiasko mundu baten tronue hartzie, erregi hilen da, eta errege barrize arabakitzeko olako txapelketan moduko atetzen dabe. Ez da txapelketi borroka edo erronka normalakaz, baizik eta misioak betetxe jungo gara. Eta, bueno, hortez aparte, balako histori potentia hauko dagoela moten dugu, ez? Orduen, apurbet, jarratxaiek lortzen ibilko gara, gentien artien izen ona lortzen, eta hortik ibilko da apurbet jokue. Orokorrin oso zoitxuronagaz, urriak 11 esan dugu moduen, metaforre fantatio, eta ia zelan urtean dan. Jose, arraroa ez, nahaztea borrokak, txandakakoak eta aldi berean, nola zango nuke bestera, zuzenean edo txandakaka ez da, denbora realeko borrokak nahaztea. Porque, claro, hori da ez, uste dezaten zenura, noiz izango da bat eta noiz izango da bestea, hau da zer nola justifikatuko duzu edo zer desberdintasun eukiko dute. Agian, bost principalak txandaka dira, baina tarteko bost txikiak zuzenean edo esan daitekena, txandaka. Bai. Nik azkenean petzetan hori izango zela etxai haulenen kontra, ze persona bosten badagoelako antzeko mekanika bat adibidez, ja, maila altu edeko zunien, txandakako borrokak monstro haulenen kontra desagartu itzen dire. Euren kontra talkaitxe duzu, eta zuzenien kolpe bategaz hiletzen duzuz. Esperientzi lortezu, benetako borrok izango azan moduen eta bar. Eta horren antzeko oso zer izango zela moten ban, baina azke gero, bertan bidizan aurkezpenien bageri da, alako lehoi moduko baten kontra dauzela haitzen, eta gero txandakako borrokatan saltzen dire. Orduen, oino kosta oso ondo azaldu zelan funtzioneko da ben, suposatzeko zapila gongo dizela hor. Baina ia, bentset, gero bai ikusten da, olako etxaitxik izagoen kontra, bueno, dozen ardi da hor pantailan, eta bar, eta nahiko itxuronadeko, emoten dugu, mugimendu edo eraso mota desberdiniko ongo dizela, orduen ia zela nabaitzen da honek danak. Arrazan zuna ez, igual neurire okurritze zait izategotan zaizela izkela. Borrokara iristentzia, atake egit dituzu eta abantaia bat izala izketzu, edo jolaz batzutan bakit txandakakoetan atzetik harrapatzen bat zinuzten etzaiak alakoen boskada bezala eta oturnoa lehenagot izalkatzula. Personan kasu da adibidez hori ze bai. Horda, igual estilo hortara egin dute. Azirako kolpe batzuk maten diziotu eta lehenengo abantaia txiki hori lortzen zula, baina bueno. Bai. Kuriosoa da bai. Ikusko dugu ia. Gero bai, aipatu dabe bai ez dela izango bakarrik gure taldiek bakotxak bere errolakiko dauzela eta bar, baizik eta lanan sistema bat egongo dela ez, saldunek, astizek, lapurrek eta alakoak egongo dira. Guk pertsonea bakotxan artien horreri lan bat izendatzeko aukeri euko dugu lemoten dugu, eta gero horreko hobetzen jotekoa. Orduen zentzu horretan beha askatasun gizia gongo da, zen normalien lehen bakoitzak bere abilezizek edo bere funtzina eukitzen talde barruen, eta oin askatasun gizia gongo da lamoten dugu. Ja, klaseak oin aukeratu lezke. Ez dakit, niretzat badago ez, pizkat, Atlusen jokutara ibilidan jendea, eta ez da ibili. Horbi talde bezala, azkenean, personan talakoak, nahi pentsatzen, nahi lanberrek askotan hitz egin dabelako ni buruz, ez? Eta gutxi gora bera, Shin Megami Tensei, eta persona, eta bueno, vale, gutxi gora bera, aklaratzea, baina da gauza bat, oso diferentia. Osea, ikusita bakarrik, esan dauz, ostia, zer dago. Eta beti pasatzen gati iguala. Goratzen naiz irratsaioak jarri nunean metafor, lehen aldiz, bueno, galdetu niola Landerri, hau persona egin dute ez,
ze, oso berezia dia jolasak, eta zeituan antzematezu, honen atzean pertsona Estetikamente, berdina daude. Bai. Bai. Bai, horren itxuruana da, segurunik aurtengo jokuetako bat izango da, dana ondo badoan behintzet. Metaforre fantatxi esan dago moduen, urriak 11 PlayStation Xbox eta PC-en. Azkenengo pertsonare estudio honek egin du? Bai, barine dira. Eta denbora ematen die... Galdera ona. Ze gaina jolas oso luzea diala entzunauka, persona. Bai, baina aurrekoa remake esalez hirugarrenana. Vale. Suposatxo beste talde bat eukidabela, gero honek ez, arduan nagusik egongo ziren apure bideratzen eta laguntzen, baina beste talde txubeti bilko zan segurunik honetan. Vale. Ez que, ez dela arraro ituzaz egiten, hain denbora gutxian olako produzio handia egitea. Bai. Bueno, bigarren aldiztearik ekingo diogu. Eta, bueno, Nintendo zitzein behar dugu, baina garkoan ez zoritxarrez gauza honen bat, edo jolas berri bat anuntziatzeko, baizik eta, bueno, Nintendok Garry's Mod, ezautzen bat zute Source motorren dabien alako, ez dakit jolasa deitu, edo nola deituko nioke, sandbox gauza arraro bat da. Bueno, Nintendok alako epaiketa ez dut esango, baina alako advertentzia edo abisu bat eman dio Garry's Mod honen garatzaileai, esan ez. Bueno, Nintendoren edukia borratzeko, ze azken finean, eskubideak, eduki horien eskubidea berea diala, eta ez duitula nahi izatea. Pixka kokatzeko, ze jende asko igual pentsatzen den, igual entzun daukala Garry's Mod zer dan, baina zer dan, ez dakila exactamente. Bueno, Garry's Mod sortzen da Valveren Source motor grafikoan inguruan, berez mod bat bezala sortu zen, bakarrik ja kasi joko oso baten kategoria hartu du. Eta bueno, aprobetxatzen zen Sourceko baliabidez, Source motor grafikoan inguruan ekosistema horretan zaudenaz, baina berezitasun bat zaukan, eta zen kanportik zure modeluak, testurak eta bar, importatu zazkeela. Bueno, gaur egun, ia 1,8 milioi baliabide baino gehiago dauzka, beraz imaginatzen zute katalogoa izugarri handia izango dula. Eta noski, olako gauzetan gertatzen da bezala, edo zeinek gauzak gehitu ditzazkenean, jendeak Nintendoren gauzak ere gehitu egin ditu katalogo hortara. Zer gertatzen da? Adibidez, Nintendo nahiko nagusi da hemen, ez? Adibidez, Mario jartzen badeu Steam Workshopean, Garry's Moden Steam Workshopean, 5.300 eta piko sarrera duzka. Hortaz, Nintendoren presentzia nahiko handia dela esan dezakegu. Eta gertatzen dena... Bai, aritz, ibina zuntxe ikusten. Bai? Ze, klaro, hau da, zenbaki hori izen da pasan astekoa. Ja. Eta ikusiotia aldatu badan, ez da aldatu askorik, baina ja lehenengo gauzak dauzenak, hori dire, barriro jentik igonin da bezala, ez? Ja, esabatu dizen gauzak eta bar. Ja. Bai, azken finean, esan duen bezala, testurak eta gauzak egitzazketzu, hortaz, jendeak askotan egiten zuna zen Nintendoren jolasetatik jolasak ez beraiek egindako testurak edo modeluak egigo, baizik eta ja jolas barrudotan dauden artxiboak jaitsi, ala nola adaptatu eta Garry's Modera igo. Hortaz, hor da propietate intelektuala sartzen da, azken finean beste konpainia baten edukia erabiltzen ari zea eta bueno, hau atera zanean, Nintendoren gauzak ezatu bertziala, Face Punch Studios, Garry's Moden atzean daudenak, komentatu zuen ez dela akaz bat izan, pentsatzet borratzen hasiko ziela eta bat eduki, baizik eta komentatu zuten Nintendoren partetik gauza borratzeko eskakizuna iritsi zitzaiela, azken finean DMCA, Digital Millennium Copyright Act modukoa bidez eskakizuna da. Eta karo, esan detena ez, Nintendoren jolasetako asetzak, modeluak, efektuak eta barri ego ditzazketzu, baina segurazki badaudela Steam Workshopeko katalogo horretan baitare jendeak egin ditu modeluak, non hoiek ja ez dagoena derrigortuta borratzera. Hortaz, izena aldatu jako dutza.
ez? Bai, kasu batzuetan bai, adibidez, ez? Bat alda izen Super Mario 64 hartu duzun modeloa Mariona, Ja. edo modelo barri bet sale batek sortu nikoa, hori bezabatu enbierko zan zentsu baten, edo behintzet Mario gazteko zen antzekotasun danak kendu, edo beste modeloa sortu eta bar. Ze naiz eta ez dan Nintendona, hor irudize bera, ez? Nintendona beti izango zatu. zen. Orduan, hoize erabaki da Nintendokoak. Bueno, erabakia imaginatzen zuten bezala ez da oso ondo hartu komunitatean zar, eta bueno, ikusten da, ez? Nintendo jartzen zute Steam Workshopean, agertzen dian igota dauden eduki pila daude, adibidez iruditan ikusten ari geanak, Nintendo Office ipintzen du baten, eta zabortegi baten sarrera da, beste fuck Nintendo ipintzen du, edo, bueno, imaginatzen zute gauza pila bat Nintendoren aurkakoak. Nik egia esan Nintendo ez dut ulertzen gauza hauetan zertan ibiltzen da. Ze azken finean Garry's Mod batek ez dio kompetentzia egiten Nintendorek egiten ditun jolasai. Hau da, ez dute Super Mario berri bat egingo Garry's Mod barruan, ze ez daukalako kalitate hori egiteko. Bueno, jendeak egingo zituen gauza batzu, baina ez dute kompetitzen Switcherako jolasekin. Gehiago da tributo bat, ez? Garry's Moden egiten Ez hori da, tributoa da. Eta Nintendo gauza hauekin galtzen ez da ateratzen, are gehiago, nire ustez irabazten ateratzen da, ze bere izena hor mantetzen da, tributo bezala, eta aina jende gehiago erakarri dezaken Nintendoren ekosistemara. Baina ematen du Nintendo jolasa egiten oso ona diala, baina estrategia irudia, Nintendo enpresaren irudia egitearena aurreko mendean daudela oraindik. Hortaz, ez dakit zein egartzen ditun erabaki horiek Nintendo barruan, baina harrigarria da nola on daiteken enpresa bat askotan ikusten dugun bezala, adibidez emulatzaileana ulertu dezaket, zeatin nahi duten itxi. Azken finean hor bai kentzen diote zuzenean Switchen emulatzaileekin bere merkatuaren zati bat, ze pertsona batek Switcha erosi beharrean erosi zakelako deskargatu zakelako emulatzailea eta jolasa pirateatuta horri bili, hor ja pastelaren zatiak kentzen dio, hor ulergarria da, baina Garry's Mod batean, edo baita ere egiten dianean Pokemonen joko tributuak egiten dianean RPG Makerra erabiliz, eta hoiei epaiketak sartzen jortea, nik ez dut ulertzen. Nik ulertzeot, euren modeloak kendu nahi izeti, ez? Klaro, euren nahi eurek sortu nikoak, eta beste goza baterako erabiltzen dabiz, eta, bale, horraldot ikusi, ez? Lan bat lapurtzen dabizela zentsu baten, edo, ez dakitz. Baina besteak ez dute dirua irabazten, alde batetik. Eta bigarrena... Baina Garry's Moden sortzaiek espadan moduz zenien be... Hori bai. Ez? Eta ero bestean modelo asko erabiliko ditutena pentsatzet izango diala Nintendoren joko zaharretakoak, hau da Super Mario 64, Mario Kart, bueno, ez dakit, Zelda zaharretakoak edo, eta bar. Hortaz, gaur egun modelu eta testura eta gauza horiei ez diozu zeurazki errendimendu ekonomikorik aterako. Ez bada, Nintendo askotan egiten duna, ez? Emulatzailea jarri, online premiuma erosita daukatzen antza, Switchen, eta jolazak goientzat bakarregatera edo horlako zerbait egin. Ja, baina nik uste dut jaztabela hau kontu ekonomikoa, Gizau dela, karo, deko zuzenien atadozun modelo bat, Marina edo Linkena edo danadalakoa, eta sabiz bestelako irudi batzuk erakusten eurekaz, askotan Garry's Mod bera jokuneko odoltzu izelike, prop hunt eta honetan, esmo sortu bir zinela kokalekuko beste kontu bategaz, baina tiro itxeotxuen, da nago lortu desan, eta bar. Eta gehiago dizela alako irudizek, orduen, zentzu horretan ulertu aldot. Ez toten ulertzen da, Garry's Modek 18 urte deko zela. Eta honek kontuek azikeratik egon dizela, ez? Garry's Moden, Nintendo modeloak eta bar. Eta untxeltzie eskakizun hau, eta untxeaztiek entzen. Hori bai ez dela ulertzen. Ja. Eta bai, ulertu ezake baita ere, Nintendok ez nahi izatea bere pertsonaen irudi horiek ze horiekin erlazionatzea, esan duguna disparoak eta odola edo ikusi daitezkena Garry's Moden. Eta hori ulergarria da, baina horrek ez du justifikatzen adioz baita ere gertatzen dana, esan detena, ez? Pokemonen fan jolazo horiek egiten dituztenak, non ez duten gaur egungo Pokemon jolasekin inundik ere
konpetitzen, zedia Game Boy garaiako grafikoa dauzkaten jolasak, debalde gainera jartzen dianak ibiltzeko, hortaz, eta hor, ez da ezerrezia goten, polemikoa goten, izaten dira Pokemon jolasa betikoan berdin-berdina, bakarrik historia berri bat inventatuta, eta mapa berri bat inventatuta, bakarrik hori Pokemonak eta erasoak eta kopiatzen diala, hortaz. Esto da la politika bat, ez? Bai, Politika oso zorrotz bat. Esaten da bena, Nintendo daukan esekin ezin da egin, ezer, ez badau Nintendo erabaki egitea, eta jazta. Eta dana botako dugu atzera aldan egian, eta punto. Baina mentalidade oso zaharra da hori horrela ebiltzea. Ze gaur egun munduak ez du horrela funtzionatzen, eta gogoratzei baita ere berri zen Nintendoren beste gauza bat. Debekatzen zuenean, Twitchen zuzenekoak egiten, azira baten gogoratzen naiz, Twitchen zuzenekoak egiten Nintendoren jolasenak. Bai, gertatzen dena da, Nintendo funtzionatzen da bela. Osea, esaten nahi dut. Ja, ez que esan detena, jolas oso onak egiten ditu, baina politika txarra dauka. Enpresa bezala. Bai, baina esaten dut, ez dutzela benetan eragiten. Bai, ni hori izte, azkenien, Oso basuna bidez kanpoan bizi komente dira, dugu jokusarrak barrio argitaratzie ondino preciso saltu hauen, alteraketan dirik barik, eta talan dabe bardintziela, saldu itzen dabe, alako antzeko zozer da hau, ez da, zintxu baten. Bai. Balizo dutxie, merkauko arauetatik aparte, eradoke eren arauak, eta funtziona bitzen dute, jendiak erosten jarraitzen dau, ez? Skyrim saltzen zegenian bezala, ez? Denbora guztian berriotara. Jendiak erosten daen bitartean. Bai, eta azkenin hau garriz moden kontu dena, dala betikoa, ez? Zelaizeri ati jartzi, ez da besterik. Steam Workshopetik kenduko da bezone kontu danak, baina gongo da beste webguneren bat, danak jarriko da bezena bat, ez da gongo besterik. Claro, Steamen bai kendu bier da bez, bai garriz moden ardura dunek hola ningo dabe, eta bestela Steamen gana joko bien, ez? Valven gana joko bien, kentziko eta listo. Baina beste nun egongo dire, eta ez da paseko zebez, azkenien. Bai, neri behetzat gustatzen, politika hori Nintendora, baina, esaten dut hori, niko resignauta, ez? Egon biagala. Bai, hori da. Eta, listo. Raro izango litzak egon Nintendo guztiz politika ezbarren bat hartuko albu. Bai. Baina, horrela bizi beharko dugu. Hori da, inbeste albiste hobe batekin, ez? Bai. Esatzen gaz, izan be, euskerazko beste joku bat daukagu, kasu honetan baita ofiziala, ze puzzle aventura berri bat, Sticky Struggles izanekoa, Sticky Struggles, inglesez, S-T-I-C-K-Y-a, bai, nahi da bena bilatu, Sticky, eta gero S-T-R-U-G-G-L-E-S, bai, eta... Hori, igual errezena, nahi bada zuen, gemerantzien webgunien sartu da. Baina, batez ere esaten da zergatik, dagolako jokua alde batetik, nahiko merke estimen, eta gero doan eskuratzeko aukera dagolako iOS eta Androiderako. Eta, agian merezi dago, ez? Toke jotia, hori, esaten dutena, ofizialki dagola jasanda euskeraz. Bai, berez, Sokoban dauka izena genero honek, bai? Eta, genero hau berez da, kasu honetan jokua da kasatxo batzuk die, koloretako kasatxo batzuk, eta mugitu egin behar die, irudimentziotan, eta honekin puzzle batzuk askatu behar die. Guztira, 50 maila desberdin die, eta gero dauka 25 erronka gehigarri, eta, joan beharko ga, erronka ero puzzle honek guztiak konpontzen, ero asmatzen, ateratzen. Eta berez, dinue egileek darela hainbat bide anitzak Sticky Struggleseko maila hauek betetzeko. Orduan, ez dakite puzzleen saleak zaten zuek, baina... Nik itzi izan, bai bina zinoz Sokoban genero honetan, zantzine eukitzina bazan, ez da, ornagairoko bazan, egon boikorako, baina badauz, genero honetako joku nahiko mitiko sarrak. Eta hori da genero simpletxu bet, dala gehizen bat hori, ez da, biltegi zetako lanak etxen ibiliko gara gehizen bat, kasa mugitzen, eurradatzera eta hortik, jartzen dozkuzen arauek eta gaindituz, puzzliek gainditzen. Baina ibilinaz beha Sticky Struggles honetan, da egizan oso ondo dago, bai
hasi behar zentzat edo holan puzle batzuk tipitapa gaintu nahi da bezen antzat oso ondo dau, eta gero jamai erantza, ronka potolo hauek handiz hau edakaz. Orduan zentzunetan nahiko txukun, esan duzu moduen mugikorretan doan dau, osake merezi du bai ala bai hartzi eta Niretzat, probetia. bai, horrek, igual, joko hauek gehiago, enbatzen dute orden mental bat bezala, ez? Izango da bezala maion bat, ero, ez? Doiala garbitzen pantalla, doiala bukatzen, ez? Hori Dana da. usten utzik, eta igual horrek be erakarri egiten dago, ez? Azkenean oso joku Bai. kasualak, eta gainera dauka faktore hori. Bueno, lokalizazio hau, euskeratze hau estiki estragelsena, egin daue Maider Urangak, eta hori, interfazea, gomendioak, eta gehiago daudela, ez, euskeraz, eta gainera ofizialki jokoan integratuta, postekoa da, eta eskertzekoa. Bai. Eta, bueno, euskeraz, gainera esan duzu Steamen merke dagoela, baina nik uste holako jolazak batipat egokia diala mugikorretarako ikusten ditut. Bai, baina, bueno, 89 zentimotan. Hori, partida askarra botatzeko, takti jakin ondo funtzionatzen dute normalean tipontako jolazak. Hortaz... Bai, esan da, duan dala mobiletarako, baina gero badagoela publizitatea. Hori da, bertsio bat publizitate gabe, eta bueno, beste elementu premium batzukin, ez? Bai, nik apuro jolastutu esan bidero teiatela iragarkirik agertu. Suposatze dute hainbat maila gainditu hostien bai salteko da bela, ez? Betiko bitizaren batek edo, baina hasikeran jate zer agertu. Bale, ez dala oso invasiboa, ze jolas batzutan pasatu iten dieta. Dale, jolas batzuk ez da bena merezi, eukitzerik. Hori da. Ja. Eta bai zen bierra hori, ez da mugiko horretan, jokuek euskeraz eukitzie normalien, baina gehiago eskertzen dela zentsu baten. Ze, klaro, ordenagailutan edo kontsolatan zu joan birzara menure eta zuk aukeratu bierrezu hizkuntzie. Androiden, berez, euskeraz basa bizen ez, menue, bueno, dana bera sistemara gehi euskeraz badeko jarritxe, eta jokuru sartzaren momentuen, euskeraz egongo da. Hau da, game erauntzera sartzen dizenak eta biletzen da zenak euskerazko jokuek, badakizit zer dauen. Baina zuk berez, hau instalatan badozun, topetan badozun, ez, Play Storeen, instalatan duzu. Eta zure mugikorra euskeraz dau, joku bera euskeraz dauela ikusko duzu bazikera batetik, beste inun bilatu barik, ez guza berezitik egin barik. Horrenalako gauzak asko eskertzen dira izan, zabalkundori emoteko, ez, jentik jakitzeko geroz eta joku izauzela euskeraz, eta horretarako aukeri dauela, ezta? Ondo leuke, bai iOS Storean, bueno, App Storean eta Google Play Storean, egongo alitzateke apartatu bat zure hizkuntzan dauden jolasak agertzeko. Ulertzen dut inglesa jendeantzat edo espainiarrentzat, ez dela enbesteko plusa ematen duna horrek, ze azken finean ez dagoetelako gure problematika berdina, baina hizkuntz minorizatuentzat horrelako atal bat eukitzea bastante puntazua izango litzake, ze hartara jendeak ezagutarazteko, jolaz ezagutarazteko askoz bide zuzenagoa izango litzateke. Hori da, bueno, ez da hori komentatu duten, berez danesa da, ez da, kompainia, eta, bueno, hori, daukala nahiko reseña honak, ez? Bentsate, orain arte ibili dien gutxiak, bueno, gustora ibili dela, eta ia probatzeri daukazuen, ez? Bentsate duan dan bertxin hori, eta komentatzea, euskeraz eta zela ikusten dan. Hori zera, bai. Horre aritzeke esan da benen arire, jara, adibidez Steamek bai badeko, oin gaur egun badeko euskeraz dauzen jokue bilatzeko aukerie, baina aldi berien, inustu inoz komente dugule, ze txarto funtzioetan damen zentzu bat, ze, klaro, joku bat kalderatzen bada, inungo hizkuntza barik, Steamek kontuten hartzen dugu, hizkuntza dana dekozela. Ez da bezaten, 0 hizkuntza dekoz, ez, hizkuntza danak sartzen zu barruen. Orduan, Steameko arazori nagusen da, joku asko dauz hizkuntzarik barik, baina ez dira bakarrik jokuek. Barruen dauz programa desberdinek, DLC desberdinek, bakarrik testura bat gaitzen da bena, edo irudi bat gaitzen da bena. Halako guzapilloa dauz, eta orduen, sartzen bazaren euskera asko edukizen bile, topeko duzuz guzapilloa ez dauzun euskeraz. Eta horra arazo potologa deko, hizkuntza pillo bat eraz eskenien. Baina, posiblea programa bat edo jolas bat egote hizkuntzari gabe?
Batzuetan bai pasatzen da. Adibidez, jokuek ez tekenak ez menurik ez zebe, sartun eta puzzle simpleren bat, balako joku hori merke, izan doakoak, garatzaile batek eginikoa bakarrik. Badauzkasuek, sartzen bazen justo euskerazko jokuen bile, olako hainbat topeko dezuz. Baina hori iruditzen zait programatzailea Egon hori indunan dia esan partetik, beste atal bat, ez? hori da. Hizkuntza gabe, Hizkuntza ero gabe, testu claro. gabe, ero... Osea, hori iruditzen zait hori indunan programatzailean partetik dala errore novato batena. Osea, ezin dezu... Bueno, a ver, berez programatzaileari ez dakit, ze Bueno. puntutaraino eragiten dotzan, ez? Esaten nahi dut, guretzat da arazua, bai. Baina zanet programatzailea kontutan hartu erkozun hizkuntzaik ez daukaten jolas guztia sartzen diala, hizkuntz guztia bezala kontutan hartzen diala. Baina balberantza guai dago hori, ez? Esan dut, bilaketa guztietan sartuko da. Ja, baina filtro bat egin dezu ez duna... Filtro Bai, bat jarri bai, dezu filtroa- hizkuntzan araberakoa, jarri dago, que gero baina- zabor pila bat sartuko dana. Eta ez duzuna Bai, ondo hori bai. filtratuko hortaz. Ez dut oso ondo ulertzen. Baina, bueno. Ni PS izan, eta hori, soinu bandak adibidez. Ez dut hori, ez oin nabilik Steamek, ikusten. ez? Konpondu behar da, nire ustez. Bai, ni gustu bai. Ez zuet inezuna, errez izango zan, ez teko hizkuntzarik, olako filtro bat jarri, eta olen jabadeko zu filtro bat aparte, irazki bat aparte, Hori da, etiketa bat baina, gehitzea. klaro, baina oin egongo zan arazoa izango zan, kaleratute dauzen bideojoku danak etiketa horreri sakatu birko datxila. Ja, claro. Orduen horbeste aste bat egongo zan. Bai. Bai, kasu batzuetan beharan da besta oso ondo, ez? Adibidez, euskerazko edukize bilatzen baduzuen Steam Deck agartzen da. Steam Deckak badeko hizkuntzak berez, esan agartu biherko. Bueno. Edo indexak, ez dakit zolako guzapillo agartzen dira hortik, eskenduzunak ikusi biherko. Bueno, euskerazko bideojoku aipatute, geur bigarren bat ekarko dugu, Bronco albistien. Hau doan kaleratu da euskeraz eta PC-erako topegalko dugu, Clothesline deitzen da. Eta, bueno, apurbet, aventura grafikoan berpizkundikaz jarraitzeko bideojoku edazta. Indefense talde Espainiarrak kaleratu barri deu. Ondino ez dakitze lehen justo saia hortik sartu naz, eta ondino ez dagoen berez jolasteko, baina gaur heltzeko asmo hori dau. Eta euren itz.io saltok izen topeko dugu. Barriro errezena, gamera ontzian sartzi, gure euskerazko bideojokuen zerrendien, eta bertan topeko duzuela lehengo postuen, Clothesline hau. Orduen, topeko gune bertan da, alako aventura grafiko klasiko simple txubet, Rita izeneko amona baten rola jokatuko dugu, bueno, berak erretirio oso zoriontsu bizi deu, bere katuarekin etxien sartute, eta jentiegaz harremanik eukin barik. Aventuri beraziko da, bere eurreko etxien, bizilagun barriz edauzela ikusten da bezenien, eta arazorik handizena da, esekilekue partekatzen da bela, ez? Etxe batetik bestera. Orduen, hor aventurak hasiko dire, eta batez beliko gara, gure amona horren etxetik bueltaka, eta esekileketuik lehiotik begire, baina, bueno, gero bestelako aventurak hasiko dire, ezta? Orduen, garatzaile dinoenez, aventura grafikoak arrotz eitzen dakien entzat, aproposadan joku edala dinoie. Bueno, generoan barneratzeko aproposa izen dabe, adituek gozatu aldaben lana dala. Proposamen simpli dala, baina gitxinaka handitzen doan zailtasun kurba dekola jokuek, ez? Orduan, oso itxura politxegola ikuske dugu, simple txue, baina grafiko koloretsu eta derrakaz. Segaitzik, Adventure Jam 2023 aventura grafiko izurendutako Game Jam baten asiniko proiektu da, baina garatzaileri horren beste guztiakien hortik kanpo jarraitzeko asmo auki dabela, ezta? Aran dabe argi uki dabe, ez dela ordainpeko bideojoku bat izeteko modukoa, orduen itch.io webgun honetan doan eta euskeraz topeko dugu, ofizialki deskarretako. Ganera, berezitasuntxu moduen, webgunie berabe euskeraz deki, informazio danagaz eta orduen sartu nahi duzuen, bertan ikusko duzuen. Lander, bi galder... Bueno, Damian, badukezu zerbait? Bai, esan. Bueno, nik komentario ma, baina gero ingo dut. Segi. Bi galdera etxo nahiko nituzkein. Bat, bigarren jolasonen... Bueno, lehena esan dugu Dinamarkakoa zala. Bigarren jolasonen, Clotheslineen garatzaileak Espainiakoa diala esan dugu, baina esaktuki tokiren batekoa alkia, Espainia. Justo pila dauzela eta leku desberdinetako Vale, garatzaile. Bai. Eta gero, pixkat bigarren galdera da, loturik baitare aurreko jolaserak utzi dugunarekin.
lehenokua Maider, abizena aztu ze, baina Uranga Maider, izena, Uranga. bai. Maider Uranga, Uranga. eta orain Josune Anboagek arduratu dira, bai, jolas bat eta bestea itzultziaz. Loturan bat zaukaten garatzaileekin, edo behaik agian garatzaileen parte dira? Bai, hori da, garatzen parte dira. Vale. Kasu honetan, lehenengoan ez dakitze, Maider Uranga Vale. honenan informazioen zinizu topeu, baina Close Lineen kasuen, bueno, azkenien Game Jam baten sortuniko joku izen da, hainbat eta hainbat garatzaile batu dire, hau sortzeko, eta horren artean, lagunek, kanpotik karko biezan, komente bateri eta bestiri. Ze azkenien joku hau galegos bebedekogu, espainolez eta galegos bejolastu leke, orduen hor egon dire ez, toki desberdinetako, jatorri desberdinetako garatzaileek eta sortzaileek, eta horri esker, anistasune eukin dugu hizkuntzetan be bai. Vale. Honek, bai, Ez, jokuak ja badagola esaten dut, esan duzu gaur egongo esala, ja bai, badago, deskargatzeko, eta daukezue deskargatzeko okeres baldin banago, ez daukate, bai, hori da. Dago Linux, Mac eta Windowserako, 200 mega apenas okupatzen ditu, eta, orduan, aukera politxa, eta gainera, planteamentu hori esan duzuna, hastia oso kurba, oso bajutik kasi eta pixka komplikatzen joatiara, oso egokisa pentsatzen jatzen. Ere ustez, gaur egun aventura grafika batera jolasteko, planteamentu hori izan behar da, ez? Lehen, joku bakarra zegoan, eta orduak bota zenkien aventura grafiko baten kontra kristonetako, ez? Burukada jotzen, baina gaur egun oso, ez dakit, perseverantzia askoz gutxiago daukagu, zailagoa da denbora, ez, dedikatzia, eta, orduan lortzen baldin badago historian sartzia, aventuran sartzia, eta ondo baldin basoia, ez, errez baldin basoia hartzen, errezagoa da. Nik uste dut horren erakusgarri ona diela Runaway, zegoan aventura grafiko bat, ez dakite gogoratzen duzuen, eta, bestela ja, Broken Sword be, basien ere ustez erreztsuagoak, eta laguntzen zeben, ez? Pixkate jarraipen hori egiten. Que por cierto, Broken Sworden remasterra aipatu genuen, eta zein nago, agarrateatzen duten. Hori. Bitxo, nik usitze uren webguni, lehen sartu nez, baina moten dugu eguneretuen da bela, horra gartzen azta, katalanera be paseko da bela, katalanez bengo da jokue, alemanez, frantsesez, orduen, atope da bezala, ez beste partaide batzuk hizkuntza gehi zauten kaleratzeko. Beti pozgarria da, bai, lehenoko garatzaien zein oraingoan artean, gutxienez zea hori izatea, Beraiek ez badute itzultzen euskarara, jolasa ez badute zuzen ateatzen, gutxienez irekita ustea komunitateak itzuli dezala, ez? Azken finean, jolas bate izan bat hizkuntza gehiagotan egon nik uste balio erantzi bat ematen diola, eta nik dakidala, garatzeak ez du ezertan galtzen ateratzen, agian bai, batematekin dezake betikoa, ez? Oso itzulpen txarra egin, edo agian, tokatzez dan gauzak idatzi, eta itzulpen bezala zartu, baina, oso raroa da hori gertatzea. Bai, normalin ez dugu elakorik ikusko, edo bestela, esan dugun moduen, hizkuntzari barik kaleratu, eta estimen danak edukitzi, ez da? Alako trukoak egin nahiko da. Albiste nagusiek aipatute gure basuen laburretara paseko gara, aste honetan badeko gu zain bat. Lehenengoan Nintendo gaz jarratxiko dugu, zen Nintendo Switch barrizen inguruko zurrumurruek entzun dugu. Ez dakitxek izan zenbateko zilegitasun edekien, kasu honetan datoz, Mobapad deitzen dan alako fabrikatzaile txinatar batetik, bantxadan ez, Nintendo Switch barri honentzako mando edo periferiko barrizek garatzen ibili dire, eta hortik informazio urten da, ezta? Dinoenez, hardware aldetik nahiko, bibilbide partine jarraituko dabe, Switch bize jarraipen zuzena izango da, aurreko kontsoliena, eta retro bat aregarretosun osoa eukiko debela dinoie, antzadanez, halko direz hartun, gaur egungo kontsolien kartutxoak, baina gero, kontsola barrizek beste mota bateko kartutxoak dauzela bai, orduen, ikusko gendun alako Game Boy Advance gaz edo Nintendo DS gaz pasezan antzeko soserrez. Eurreko kontsolako kartutxoak erabiltzeko aukerie eukitzen diela. Hortaz gain, Joy-Conak baipatzen da bez, agintiek. Oingo kasuen handitxo hauek izango dizela. Eta alako
kontsoligaz lotzeko erako orduen magnetikoak izango dizela epatzen dago, olako botoi bategaz askatzeko aukeri gongo dela edo, olako zozer. Eta, bueno, antzadanez, handiz hauek izango dizela, baina aldi berien be burdinezko edo, bueno, elako material hobiek zendo ekiko da bezala, zetan edo dakiguz, ez, joikonak egon dizen arazo danak zelako bat izen, hainbat eta hainbat, bueno, stiketik hasitze, ez, driftetik hasitze, bestelako arazoak egon dire joikonagaz. Baina alan dabe, gaur egungo Switchen Pro Controllerra zein joikon zarrak, bueno, erabiltzeko aukeri gongo dela Switch barri honetan. Hori aipatzen dabe MOBA padeko itxurrizek, bueno, esan moduen ezin dugu esan bai ala bai egize dizen edo ez, baina, bueno, hainbat kontu. Eta bukatzeko pantaile be aipatzen dabe, antzadanez 1080ko bereizmena hauko ban, eta apurrut handiz hau izango zen. Hori handiz hau izetina bai euki dugu irakurritze aurretik, ez 1080koa, ez, Full HD izango zala, ez, ez dakitzela sinestu edo, ez, azkenien. Eta tamaina horretan be, bueno, a ver, Ja, ni behen hau flipatzen, baina, bueno, ba, jendia baiet. Eta gero oso importantea, norbaitek komentatzen dagoen atxatean, nire uste, norbait dauka izena, bale? Eta komentatzen da, kartutxo berriak, ba, sapore ona izango aldaben, ez? Uste dut, saporea daukela, ez? Beste Switcheko horrek, esaten dabe, umiak ez tragatzeko, ni bentsat bere garaian... Ez duzu probeinoz, ni besto de sekula txupatu Switcheko kartutxo bat. Hori irakurritze proben bierzan baila, bai, eta oso sapore txarra eki, Oso txarra, bai. Ba, igual mantenduko da, bez? Suposatxe bai, ez? It's not a book, it's a feature. Hori da. Así que... Zeo zera kutsi baldin badazko, ez? Todo juego horrek, ba. Hori zera. Jokun arabera, ezta? Mario, que kolorea. Kolorea ondo gozan, ez? Lehenko Nintendo kartutxa bai ikutzen bizan kolorez berdinak. Eta Switchen ez dut uste pasetan danik. Ez da bere jokuak diferenteak? Ez dut uste. Lehen bai, jo, garatxeta ibidez, Zelda Majora's Mask. Bai, Game Boy zebe, bai, hori da. Joder, Game Boy Jack. Eta behitxu, txala epoka koloriena, onjokan lehenko Game Boy Jack. Eta joku bat zeuzken koloriak, bai. Bai. Nahi baduzu Nintendo Switchen kontu ekatzen izten duguz, eta apurbet, ez, etxerantza horbiltzen gara, jakingo duzu moduen EITB taldiek Makusi aurrentzako eta gaztintzako plataforma digital barrize kalertu dugu. Horiz ez, sarrantzako super bat edo betizu barrize izango zan agitxe gora bera. Eta, bueno, hartan 220 telesai eta filme edeki ez, baina horren artien euskerazko bi ekoizpen berringana joko dugu, ze bideojokuen mundure urreratuko dozkue. Alde batetik Power Rap telesaie tope dugu, Makusi honetan. Eta, bueno, honek bideojokuen mundue oinarri hartzen dugu, nerabien eguneroko gaizek eta arazoak jorratzeko. Marina Ostolas aktoriek ematen dutxo bizize protagonistiri. Eta, bueno, lehenko atalien ja ikusten dugu, ez? Arkade areto misteriotxu eta aurkitzen da bela, eta bertan botere, ez? Bideojokuei loturiko boteriek lortuko da bezala. Eta bestalde, telesai alboratute Kalaska magazine be ikusi aldugu Makusi honetan, bertan gaurkotasun edekien era guztiztako edukizek landuko da bez, baina horren artien nebukai, ondo zagutzen dugu nebukai eduki sortzaile, bideojokuen inguruen ibiliko da itxeitzen, ezta? Minutu bat, joku bat ditzen atalien, minutu bakarrien titulu desberdinek nabarmenduko deuz, eta honen ezagugarrizek zerrendatuko deuz. Orduen ez baduzun ezagutzen, Makusi nabigatzaietik eta gailu mugikortatik edo telebista bidez, ikusi aldugu. Eta aukera politxe da, ez? Klasiko, bueno, telesai klasikoak ikusteko, eta baitza lako eduki barri interesgarri zebe, bai. Bai, ematen dago, ez? Lehengo irukluba sana, ez? Bere garaian super bat, betizu eta hori dana izan dana, azkenean bihurtzen dela Makusi hortan, eta igual, badauka baita nerabentzako gauza gehiago, ero estetika bentzate pixka eta onditzu bezala itzen da, ez? Bai. Ez nago ziur, baina itxura hori hartzen dutzat. Baina, onjokan, ez, ikusten dira hor Doraemon, Joko eta Shin-chan eta Potxokiak eta hori dana hor dago, baina gero badago, ez, gaztetxoa bendako edukia, eta, bueno, bitxu. Ez, azkenean primeran daukagu alde batetik, gero Makusi, nahi eran, ETB-ko... Arreran jate, ez dala... Plataformen...
login bardinegaz, Makusi eta primeran. Ja, baina nik hori bentsatzen dutena da, Makusi hau justi zentratzen dela, hiru kluban, transformazioetan. Bai. Bueno, niri betxe fastidiz ez, justo bizek erabiltziko edo dalez, gura hone ban, login bakarra ez da, listo? Baina, bueno, garrantzela azkenean, esteko ardu berik. Bai, nik ez dut ulertzen fragmentazio hori zeatik egiten aidean, eta ez unifikatuta era zentralizatu baten, ze azken finean. Bueno, ordenagailutik igual hainbeste arazo ez da, horre alde batera beste zartzea, baina, bueno, teleista, Smart TV baten edo nahi bazu jarri, bakoitzei aplikazioa jartzen badiote pixka. Eta teorian inbertsioa diruana, eta mantenketa, eta... Baina, ojo, egongo da jasoiren bat, guk ez dakiguna, pentsatzen dut. Bai. Hatzen izten dugu Makusi, eta geur hartzen ez, eta lo único, bakatu, baina hori, lo único, nebukairen jokuak, eta zela doia zen, ez? Ez que nian hau astero esan dugu, ez? Izango dela, o... Okerespan abilen, bai, astero atal barri bet egongo zan. Atal laburtxu dire, nebukain kasuen minutu bateko analizitxue edo, aurkezpena da. Baina, bai. Hori da. Bueno, Fortniteekin azten die, fuerte, baina, bueno, ulertzekoa da, bai. Adin horretako gaztetxoen artean daukan tiroiakin, así que, ia ba, nola daien. Bale, horregoa, zebestela temporari bari gelditzuko gara. Justo irratsaio hostien, zazpiretan aurkezpen handiz edekogu, Xboxen aldetik. IGN Cross ID and Xbox Digital Showcase aurkezpen aurkiko dugu. Basta lehenengo bidera itzen da bena, uste dut IGN egaz, arkarizegaz batzen dizen bigarren bidera dela. Baina ID Xboxek baideko ja ibilbide luzie, uste 2014 da bizela ja alako ekimenak etzen. Eta bueno, ze ikusko dugu bertan, bideojoku independentien jaialdiz izango da. Aipatzen da bez, Vampire Survivors lan ez egongo dela, eta Palworld, lalako bideojokuek ikusteko aukeri egongo da. Zurrumurruen inguruen, badakigu Kena Bridge of Spirits, PlayStationen eta PC-en kaleratu zen bideojoku ederra. Xboxeko bertsinoa, agertu dela estatu batutako adeinkako salkapenetan, orduen igual ikusteko aukeri egongo da. Así que hori ze, hau amaitxuta segi zen, edo bestela igandien, paritxasun guztizik ikusteko aukeriko duzue, IGN-en Twitch eta YouTube katietatik ikusteko aukeri egongo da. Eta laburrekaz bukatzeko, pasan hastien aipatu gendun albiste batera saltengo dugu, bueno, komente gendun ez, PC Football barrizatorra, PC Football sortzi, eta euskeraz helduko zala bizer, apiriak 30. Baina azkenien ez da holan izango, ze azkenien garatzaileek maiatzak 17 berandutzeko erabaki hartu dabe. Dinonez, kalitatea hobetzeko eta akatsak zuzentzeko asmoagaz, baina, aipatzen da bez, jokue babestu daben 1.500 pertsonari ja mesue bidali dutziela, horren barri emoteko, baina berandutziek azerri eragin deu gehizen bat, ze, bueno, hau dena izazare sozialetik ez, Twitterretik zabaldu dabe, baina erantzunik emoteko aukerie, desaktibeta. Orduen, bastakigu zelan amaitxuko daben honek, badakigu PC Football sortzin garapena arazok azizala, eta amaierera arte holan ibilko dela moten dugu. Hori bai, agindu dozkuen euskeraz helduko dela, ez bakarri testu aldetik, bikoizketie be euskeraz egongo zala adirazi dozkuen una partida maz garatzaile taldekoak, orduen momentuz itxaron enbierko dugu, jakitzeko zelako itzulpena da, zelako bikoizketi dan, eta hori zen, maiatzak 17 jarri dabe PC Football sortzi kaleratzeko egun moduen. Bueno, ez dago itxura ona. Egia esan behar. Itxura ona jolazak ez, baizik eta hartzen nahi da ibilbideak esan nahi. Hemen barretzen dugu, badakiko zaiatxik. Bueno. Joku ebera be, bueno, ez dakit, ikusi hartien. Baina esan nahi da PC Football 6, menutan. Vale. Garren urtekoa, ez, gitxe gora. Niko ez dugu ikusi, hori ez da, kudeak eta elementu ikuko dugu, hori bai ikusi dugu mugimenduen, bertxinio barri honetan. Baina gero partiduek eurek, irudimentzinoko partiduek zelan izango dizen, irudize bakarrik ikusteko aukeri dugu dugu, eta ez tekia oso itxura ona, hori esanen bierda, itortu bierda. Bai, bueno. Itxoitea tokatuko da, bermaietzak mezazpian ateratzen duten, edo berriz atzeratzen duten.
Eta gero, iazelako lokalizazio lana dauen hor hartien, ez? Atxien, zen niri be biloro moto ez tegiz izan. Hori beste gauza, ja. Justo dugu, ja. Ba, bueno, Lander, analizira pasatzen gea? Bai, nigatzi bai. Analizia! Gaur aukeratutako bideojokoaren tartea. Ja, ba, Lander, ze jolasenak azkizu, aspalditik gordeta zegona, ez? Ja, eta ganea da klasiko txubet, klasiko barri bet, beti jolasteko itxuru egitzen dutena. Bueno, umien nintzenetik, nire lehen PC-ko abenturak Tomb Raider bigaz bizina bezala gogoratzeot, betiko gitxi gora, bera, ez? Croft etxetik, Croft mansiñotik bueltaka, etxe zaine oskailuen harrapatut itxigurien, baina bai aitortu biherot, Lara Croften abentura zartan gitxi bigina zela, noizipenien bai heldu izan jate, ordenagailuen, jokuen, aldizkari desberdinetako, ez? CD-etatik, jolasteko aukeri eta bar, baina nahiko alborotut itxine ban beti. Niko gaztia zeinan, barkatu, bakit ez dagoela denbora asko, Niko gaztia zeinan, bian jolasteko, Lander. Bueno, baina bai esan biherot beti bilinezela joku sarratan, ez? Esan gutxot, nik zerrakitxe, Super Mario Bros. 2 gazasi nintzen, eta niretzako ni jaio nintzen urtekoa da, orduen, edo ez, sarra boinoko, orduen, beti bilinezela joku sarratatik, ez? Azken finen horrek eltze jakuzen karai hartan be bai, gizeu zan joku sarratan ibiltzi, batez be pezen, espadeko zonolako monstro bat, barezetan ibiltzi baino, ez da? Orduen, bai, aitortu biheroten ezela Tomb Raiderren sale amorratue, baina dan aldatu zen, 2013en, Lara Croften abenturek jaso bien berrabiaratze horregaz, ez? Pein eta barriro jolastu dodan jokuen bilakatu da, bekatu horitako bat, ze obra ikusgarri ze, divertigarri ze, eta erritmo bizikoa itzen dute 2013ko Tomb Raider, holandetxena, Tomb Raider utxik. Batez be, birjokagarritasun aldetik, jokuan hitze eta zabala dala deritzot, eta beti itzultzen azkenien. Urtero espadan, 2 urtien behin, 3 urtien behin, barriro hartzen duten joku horretariko da. 2013en PC, PlayStation 3, Xbox 360 kontsolatan estren esan, eta gero hurrengo urtien, 2014en Definitive Editiona jaso gendun, PlayStation 4 eta Xbox One-erako. Hasik batetik Tomb Raider ilunago moduen iragarri bien, ez, garatzaileek, gogorragoa eta errealistagoagoa. Ze abentura latza biziko duguengoan Larak, behin eta barriro kolpie jasota, ez bada modu beldurgarrezetan eta mingarrezetan hiltzen. Orduan, premisa moduen, azteko, dokumental bat grabetako Yamatai izeneko irla galduen bila dabiz, Lara eta bere espedizio taldia. Eta lako ontzi baten goaz, ondoratu eitzen da, eta irlan bizirauten bukatuko dugu. Azikera batien trampak eta bar saiesten, baina gero ikusko dugu atxien, gauza beldurgarrez haue edo misteriotxoa dauela. Histori zeubera nahiko simpli da, esteko susteko handirik, badakigu gitxi gora, zerritxaron aldugun. Baina ondo funtzionetan dugu eta denbora guztien engantzeta gati batuteko duzku jokueri. Zerako kobazulo ilun baten lotut eta buruz bera hasiko gara, eta hortik aurrera gure laserizik hasiko dire. Batez be quick time event ekitaldizekaz edo akzioakaz, zikera baten ja egongo gara, ez? Sokatatik askatzen, kolpi ikartzen, alako makillak eta bar, gure gorputzetik ataten, aurizek egiten eta alakoak. Batez be botoiek ikutzen tinozkoen momentuetan. Baina zelan ez, puzliek be badeki bere leku Tomb Raider horrenetan, eta alako erronka txikizek be topeko dugu non nahin, batez be tutorialien, ez? Honen oinarrezko mekanikak ezagutute. Lehenengo zuegaz eziko erageizen bat, gure elementu desberdinek hartu da horrek erreta, edo saltoak einge eta bar, gehizen bat alan ibiliko gara. Ze plataformak be jokuen zutabe nagusi dire. Batez bez, Laran salto almen ikaragarrezegaz, ez? Danak kritiketan dabez, lako saltoak emoten dabezan. Nire egizetan beti guzti zinat, ez? Egizetan apurre floteetzen dabela, saltoak emoterakoan eta baina olako jokuterako aproposa irudiziat, da oso erosoa bebai, jolasterako orduen. Antxarte den behantzeko apasten da, gizedazteko horren beste ingier, Nathan Drakek. Baina, Laran kasuen, ez dut uste arazoan diri dagoenik, batez be pioletak hartzen dugu zen momentuen, ez? Jokuko beste mekanika nagusietako bada, eskalatzeko aukera hori pioleta gazengo dugu, saltuka ibilitze eta, hori bilko gara, ez? Gora eta bera, ziztu bizitzen egiz izan.
Bai, Damian, esan, Ez, a ber, benetan oina zibilagan, kritikatzen olako bideojoko batian, Ja. fizikak eta ez dakiz, Jo, bere gunien, hainbat eta hainbat horren inguruen, kritika nahiko txu tio, jaso. ez dakit Nik Assassin's ez dut Creed, ulertzen. egiten duzula salto 60 metrotik lasto karro batera, a ver, ez que ez dakit, dana, ez toka zentzuri, baina joko bada, eta jazta. Ez da simulatzaile bat, jola azbar. Hori da, onartzen dozu jokuaren arauak onartzen dituzu, eta horrekin jolazten duzu. Hori agakoa, jokuen arauek, ja behin hori jenien, nik uste inmersio puntu hori ja portuta daula. Hori da. 1.000 tiro jasoko dugu, eta biziri jarratxiko dugu, osea, partintxo, zema salto da zerriko dugu, bai. Baina, bueno, tiroak aipatute, plataformakaz batera garrantzik izin hartzen da benge atala dire. Egize aurreko Tomb Raiderratan bai ikusten gentzula tiroketak, baina ziren ez horren nabarmenak. Tomb Raider 2013 honetan bai, gehien bat honetan ibilko gara. Eta niretzako bentset oso gameplay gozagarrizedeko eta nahiko tiro joku honien bilakatzen da, ez? Olako koberturatan automatikoki eskutatzen ibilko gara gehien bat, isilpie ben astetan deu, batez behar arkuegaz, eta 4 arma nagusiuko dugu, arkue, pistolie, eskopeti eta metraietie, eta horreko hobetzen jungo gara, bai, orduen hor jarraipen badau, ez? Esplorazioa, saltoak, tiroketak, alkarregaz lotute dauz, nahiko modu honien zagonekenik, nahiko modu horrekatuen. Eta denbora guztizen, guzako betzen jungo gara, guzabarrezek lortzen, puntu baten Metroidvania kutsu bet edukitzeraino, ez da? Ze mundu ez da mundu ireki bat, guneka panatuta dauen mundu da, baina zabaltzen joango da, objektu desberdinen lortute, mapako gune desberdinek esploratzen joango gara, batzuk ziga moduen funtzioneko dabe, beste batzuk irekizagoek izango dire. Baina holan, Metroidvanian edo Batman Arkham saga gogora gartzen dabe zentsu baten, egiz izan. Nire asko guztia datena, ze azken fini lortzen dabe mapa txiki batetik, askatasun emotie, esploretako gogoa, ez, jakitzi zer egongo da leku bakotzien, eta oso ondo funtzionetan dugu. Eta egiz izan, lortzen dozu zen baliabideek eta joetu bebe nahiko berritzaile dire zentsu baten, ze, ez tozu alako beste jokurik, ez, topetan, adibidez, pioleta epatu dugu, edo arkuegaz, gezizek zokiegaz eukitzie lasterbideek etxeko, edo kokalekutako gauza desberdinek bera botateko, eta balako gauze lortzen goaz, eta azkenien nahiko joku bereziz eratzi lortzen dabe, ze ez dago, esan duten moduen ez dago balako besterik, bai Tomb Raiderren jarraipenak izango ziren, ez? Igual ja errepikak hortasun horretan sartzen dizenak, edo niri bentsete jatezen horren beste guzte horregaitzik, ze ez teki harritzeko gaitasun hori zentsu baten. Baina, honegaz danagaz bai epatu behar dugu, puzzliek garrantziz galtzen doazela, eta hori dela jokuek jaso izen daben beste kritika nagusitako bat, batez be, veterano aldetik, ez? Tomb Raider sarratan puzzliek esplorazioa ziren nagusi, eta honek 2013koak galdu etzen deu. Alde batetik bai lortzen dugu esan behar da, bai saiatzen da, puzzliek sartzen, bigarren mailako misio bidez edo erronkatzeki bidez. Mapatan topeko dugu solako kobasuloak askotan, edo, leku berezitzuek, olako marraskizekaz, eta barkanpoan, kanpaizekaz. Hortara sartun, eta aparte dauzen gune batzutara alduko gara, nun puzzle txikizek egongo diren, nahiko interesgarzik orokorrien, baina asko jota 5 minututen ganditzen dizenak, horrekaz, baliebideek lortzeko bidie eukinje. Egize da, ez da bela, nahiko polizia dizela orokorrien, baina ez da berronka handirik suposatzen, eta horti datoz kritikak, ez? Tita baten ganditzen dozuz, Tomb Raider, ez? Eoslekutan ibiltzi ja albo batera pasetan da. Eta zentsu horretan, egize da, apurrutik aldu dugule laran jatorrize, eta horren berezi eitzen bana, antxartet baten bilakatute, ez? Niri guztu dut zentsu horretan. Egize da, puzzlieri garrantzik izan moti guztuko diatela, baina orokorrien badinotena, ez? Oso ritmo hona dekila usteot, Tomb Raider aventura barrizek, batez be lehenengo honek. Eta gauza asko ondo etzen dabila, ni bentsat pila disfruta izan dut esan jokue dire, egizela alde txarra dekizela bai, adibidez, lehen aipatu dugu zen quick time event horrek amezga ez dutxek aldire izan askotan, pasetan da, ez? Hainbat une sinematikotan botoi bat sakatu behar dugule une aproposien, eta jokuek ez tozkule ondo adirazten, orduen bain eta barriro hiltzen ibilko gara, batez be teklatu bat jolasten badugun, ze eiako agertzen ze tekla dan, alako elkarrera gile edo akzio botoi dela ikusko dugu.
Orduen, gozatxarra badekoz, baina orokorrien iruditzen ate oso ritmo daekon joku dela, oso divertigarri ze, grafikoki ondo sartu da bai, esanen behar da. Egize da modelo batzuk, 2013koak zaharkitutu geratu izela, testura batzuk bai, baina grafikoa topera jarritxe asko gozatzen den bideojoku da. Eta Tomb Raideren trilogi barritzik, horrena dala esan behar dut, esan duten moduen besti errepikoko raue dire, edo ez daki harritzeko gaitasun hori. Eta naiz da danak dizen gozatzekoak lehenengo honetara bueltetako gogoa dekot beti, hori izan duten moduen urtien behin ez, baina 2 urtien behin, 3 urtien behin barriro errepikatzeot, eta joku laburre da berez, 10 bat orduten gainditu dekogu, orduen osoa proposa honetarako. Hau dana esan da, nik uste dut Damian zu bai ala bai jolastu dozuzela honetara, haritz ez dakit zinez proba dozu zen, Tomb Raider bat. Bai, probatu nun, pasatu ez nun nahin, baina ibili dintu no. Eta ze iritsi zuek? Olako antzeko esperientzideko zu joku egaz, edo? Bai, niri da joku bat gustatzen gatena hasi berriei eta gomendatzea, ez? Alde batetik ez talako asko eskatzen da bena hasteko, mando kontrol aldetik eta, ez? Quick time event horrekin eta gutxi gora bera erriz azileikelako. Eta gero gustatzen ga proposamena, ni asko bilin nintzen bai Tomb Raider 2an eta bere garaian. Eta, bueno, egia da, pusliena, ez? Eta blokeak mugitzian eta hori, ez da berdina baina, ez dakit, nire ustez 2013an izan proposamena kristona izan zen. Eta gustatzen ga, eta Uncharted baino gehiago, Uncharted egia da lehengo biak, ibili nizela bakarrik. Baina bai, ez dakit, niretzat kriston jokua da, ambiente ona, oza, atmosfera, atletik ondo girotzen dabela jokua, eta gero gustatzen gara objektuak hobetzen joatia, bere kobasuren asuntua, eta historia bere garaian nire gustatu jatan. Oina naiz asko akordatzen, igual beste aukera bat, berri emango notzan, baina bai, niretzat oso joku txukuna. Bai, girotxe epatute ez dut esan ez besonen inguruen, eta asko guztia daten badabe, bai. Alde batetik Japoniera goazelako, baina beste alde batetik berezi pilatzen dauzlako, bai, ez da? Zedalako Japoniar erdiaro hasierako girotxi deko, hasikera baten, baina gero Yamatai irla honetan ikusko dugu gaur egungo edo bigarren mundu gerrako, ontxisek edo pertsonak heldu bizela bertara, ez? Eta orduen aldo guztope, alako ontzi piratak, edo gero bigarren munduko bunker baten sartun bebai, bukatzeko beste kutsu moderno hau edeki esan lekuek betopeko duguz. Orduen, girotzaldetik be, ez teko parekorik, ez dago antziko guzarik, eta nik asko disfrute daut. Gero beste jokuetan, bai hasten gara Tomb Raiderren oinarrizko girotxitan sartzen izango dugu, baina esalako erlikia edo Eliza, katedralak eta bar esploratzen dugu gehiago. Baina lehenengo honek nahiko gauza berezizideko eta oso ondo lantzen du. Nik aipatzako nahiko nuke Tomb Raider horretan egin zuten aldaketa Lararekiko. Eta da, aurreko jokoetan baldimazan kasi superheroi bat ematen zuna, orain mundano haua egiten zutela, ez? Pertsona normal batera gehiago hurbiltzen zena, gero, esan duguna, ez? Bideojokoa da, eta bere askatasun agartzen ditu pertsona bere garapenerako. Nik uste azertatua izan zela pertsona real batera gehiago gerturatzea. Bakit horrek polemika atela zula, baina, bueno. Baina, hor, pelikulen bezala, zehazki. Osea, da, pasatzea Angelina Jolie batetik bikande errontara, eta behitza aldatzen da zentzu horretan, ez? Esaten nahi dut. Eta ez dakit, niri pelikula bentsat, adibidez, berrian ageixia gustatzen jat, igual, ez dakit, estilo gaitik ero, klasikoak baino. Bai, berrizik hartzen dugu justo joku honen gidoiz, ez da zegotik ikusitxe, baina bai, ez da? Bai, niri txukuna bentsat jaten. Azkenian, espero dozuna pixka da, baina, niri txukuna, hori. Azkenian pixka da fanservice, Ja. Dana, eta jokuarekin oso zerikusia ondia daukana. Baina ez dakit, adibidez ni Unchartedekin geratu nintzen asko sotzago, honekin baino. Ja. Hor, Laran aldaketi egaz be, apatu duzu polemikiaritz, eta horregaz behenaz inoz ados egon. Ze hori ez da, aipatzen da zelan Lara kasu honetan hasi berri bada, ez dago inozelako guzaketzen, ez dago inoz inor hil. Eta bai emoten dela olako transformazioa bideojokuen, ez? Lara azten dela negarrez, bilurregaz eta bar, eta ja peina azten dela jenti hiltzen eta ez dela gelditzen. Eta zentzu baten egize da, baina bezaldeatik ben ikusteot,
aldaketa hori nahiko ondo erunde dauela, bideojoku bat dela kontuten hartunde. Ze bai, hazikerakotan, txarto pasetan dugu, badauelako EP bat nun ondino, ez, eta mutzen dabil jenti hilabelako, edo txarto pasetan dabil. Eta gero azken heltzen dela puntu bet nun, bai ala bai, hil behar dabela jenti, eta ikusten da, ez, alako transformazio antibedeko, musika epiko eta dana, ez, ja, danari egurre moten azten dela. Eta jo, nik uste zentzu horretan oso ondo erunde dauela, baina kritik asko jasoan bazen bere garaizen be bai. Ja. Baina, bueno, bakigu zeinen partetik zan kritika eta zergaitik zan gehiago. Pertsonaian garapena baino gehiago zan itxura fizikoagatik. Eta, bueno. Ja, amaitzen, ez? Bai, ez da okerespan hauen pase gara denpora. Pasatu gara pixkatik. Ja, bueno, bai. Batez ere hori, ez? Eskertzia entzuten egon zatenak, iruzkinak egiten egon zatenak, eta bueno, urrengo astean berriz egongo gala hemen, eta eskerrik asko. Hori eskerrik asko hori. Ale, ondo segi, agur.